Zuztarretatik oinez, Arrigorriaga, ibiltzeko, bizitzeko eta maitatzeko. Herriko plazea, Larrasko, Goikuri, Abrisketa. Herriko plazea hartuko dugu Arrigorriagako ibilbidearen abiapuntutzat. Uriguneko kale artetik igaro ondoren, Larrasko auzora helduko gara. AP 68 errepidearen gaineko zubia zeharkatu eta Aldazgoran joango gara Goikuritik Abrisketara heldu arte. Hemendik aurrera, laster helduko gara Larrinaga auzoko Ipiña baserrira. Horixe izango da ibilbidearen helmuga. Arrigorriaga, Bilbo aldeko eskualdean dago Bizkaiko Hiriburutik 9 kilometrora. Bertatik pasetan dira Bilbo eta Gasteiz lotzen dabezan komunikazio biderik nagusienak. Nerbioi ibaia be, itsasorako ibilbidean, Arrigorriagako lurretatik pasetan da. Guzti horrek eragin handia izan dau herriaren azalean eta mamiñean, batez be barrenaldean. Industriagintzak jan dau behinolako baserri giroa. Herria, txori begiz ikusita, mendi eta paraje ederrez inguratuta dago. Besteak beste, Upo, Pagasarri Pastorekorta, Arboliko, Artanda eta Montefuerte. Arrigorriaga izenaren jatorria argitu barik dago ondino. Elezaharrak dinoanez, bizkaitarrek 9. mendean, beti inoren menpe egoten aspertuta, Leongo erregeari zergak ez ordaintzea erabaki ei eben. Horrek erregearen haserrea piztu eta gudarako deia zabaldu eban. Bizkaitarrak be, borrokarako gertau ziran jaun zuriaren aginduetara. Borrokaldi latza eta odoltsua izan zan Padurako zelaian. Milaka lagun eta arerio hil ziran. Han ixuritako odolagaz, harriak be gorri-gorri geratu ei ziran. Eta hortik herriaren izena, Arrigorriaga. Ipuinak ipuin, herriaren izena garbi dago. Inguruetan, burdin harri gorri asko dagoelako jarri eutziela, edota lurra gorria zalako, landaratza bakoa. Izenari lotuta esan beharra dago, inguruko eta albo herrietako jente edadekoek arguia deitzen deutziela Arrigorriagari. Gaur egun ezagutzen dugun plazea 1783. urtean inaugurau zan. Aurrekoa, orain Padura tabernea dagoan lekuan egoan, udaletxearen aurrean. Bilbotik Gaztelarako bide barria egin ebenean, tokiz aldatzea erabaki eben, errepidea plazearen erdi-erditik pasetan zalako. Eta horrek, garijoteetarako erabilten eben lekua trabestu egiten ebalako. Plazan bertan dagoz, bai udaletxe zaharraren eraikina, bai barriarena. Udaletxe zaharra 1777an ereki zan, eta 1940. urtean sute ikaragarri batek kiskalduta itxi eban. Hondamendi horretan, udal artxiborik gehiena galdu zan. Urte horretantxe jaso eben barriro. Ez da izan hori ostera udalerrian izan dan ezusteko larri bakarra. 1983ko uholdeek be, Arrigorriaga hondatuta itxi eben. Urpean gelditu zan udalerria, batez be erreka inguru guztia. Ordutik hona, udalerriaren itxurea asko aldatu da. Herriko hainbat eraikin birmoldatu egin behar izan dira, beti be lehengo itxureari ahalik eta gehien eutsiz. Udaletxe barria 2011an inaugurau eben. Lehen eskolea zana aprobetxau zan horretarako. Eskola zaharraren eraikinari eusten eutsi ezan harriak erabili dira. Harrizko arkupeak eta zutabeak be mantenidu egin dira. Atzekalde guztia ostera barria da. Eskola honetara neskatila baino ez ziran etorten. Plazan dago Magdalena eleizea be, Padurako borrokaldian hildakoei lurra emoteko egina izan. Bertan dago enterrauta Ordoño printzea be, Leongo erregearen semea. Askotan zaharberritu da mendeetan zehar. Ondorioz, estilo desbardinetako ezaugarriak daukaz, eta gaur egunean ikusten dugunak ez dauka jatorrizkoagaz zerikusi handirik. Herriko jairik nagusienak Magdalenak dira, garagarriaren 22an. Danetariko ekintzak antolatzen dira Madalenetarako. Herri kirolak, lehiaketa gastronomikoak, herri bazkariak, kalejirak, kontzertuak. Plazea atzean itxi eta Urgoiti pasealekuan eskoatara egingo dugu, Axarte Uri bidean aurrera egiteko. Lehenengo bide gurutzean Eskoiko bidea hartu eta Baruatorre kalean sartuko gara. Trenbidearen zubiaren azpitik pasau eta lehen semaforoa ikusiaz batera ezkerretara dagoan Fleming kalea hartuko dugu. Handik eta lasterrera seinale batek Larrasko, Goikuri eta Abrisketako Doneperirako bidea iragarriko deusku. Arnasea sakon hartu eta aurrez aurre dugun aldatz gogorretik egingo dugu aurrera. Herriaren erdigunea atzean itxi eta Larrasko auzoan sartuko gara. Aurrera egin ahala, bide bazterretan era askotako etxebizitzak topauko doguz, pisu modukoak, txaletak, etxeak, baserri itxurako etxebarriak eta lehengo baserriak. Ia konturatu be egin barik, AP 68 errepidea topauko dugu eta gainetik pasauko gara. Lekuko batek kontau deuskunez, paraje horretan antzina hainbat baserri egoan, eta egun batetik bestera batzuk bota egin ebezan autopistea egiteko. Zenbat lan, amesari aterpea egiten, gero dana ezer ezean geratzeko aurrerapenaren aitzakiapean. Apurka-apurka aurrera eginaz, Goikuri auzora ailegauko gara. Hementxe dago Torre Barrondo baserria, sasoi baten antza torretxea izanekoa. Orain be, orduko leihoren bat eta argu formadun atea bereak ditu. Goikuri auzoa, urte askoan, herriko auzorik ederrenetarikoa izan zan. Orain dala mende erdi ingurutik, Rezola fabrikea martxan jarri ebenetik, hain zuzen be, dana ondatu eta laskitu zan. Fabrikearen jaubeek paraje aretan egozan baserriak erosi eta bota egin ebezan. Euren artean Aldape baserria eta beragaz batera auzoko natura guztia. Fabrikeak botaten eban hautzak, soloak erre egin ebazan eta txoriek be alde egin ei eben. Bertako bizilagunek dinoe, ganadua be eztul baten paretan zala inguruko bedarra emon eskero. Baina gaur egun be, orduko auzoaren oroitzapenari eutsi guran edo, badira han hemenka astoak, ardiak eta ahuntzak tranquil-tranquil landan, inguruan gertatzen danari muzin eginez. Aurrera eginda, bidekurutzera helduko gara. Abrisketako Doneperi baseliza eskoatara dagoela adierazten dauen seinaleari jarraituta, aldatzean gora segiduko dugu. Gaur egun, Rezola harrobietako kamioi erraldoiek erabiltzen daben errepidean sartuko gara. Bide zabala da, baina kontuz egin beharrekoa. Bide honetatik gora egin eta Abrisketako Doneperi baselizarako bidea ikusiko dugu eskuatara. Ermitea leku zoragarrian dago. Bertatik Nerbioi harana ondo baino hobeto ikusten da. Bizkaiko ermitarik zaharrena da. Txiki txikia izan arren. Eguzki, haize, eurite eta denboraleei aurre eginez, gaur arte iraun dau. Urteetan konponketak egin dabezan arren, 12. mendeko xehetasunek bere horretan diraue. Ermitea nabe bakarrekoa da, eta kareharriz eginiko horma lodiak ditu. Sarrerako ateak, mendebaldera begira, puntu erdiko arkua dauka. Hegoaldera emoten dauan horman berriz, estalita dagoan puntu erdiko beste arku bat dago, bere sasoian behar bada, tenplurako sarrera nagusia izango zana. Arku honen gainean be, irudiak dagoz, baten eszena erotikoa ikusten da, eta bestean dantzariak. Absideko leihoan dagozan detailetxuak be kontuan eukitekoak dira. Dekorazio aurre erromanikoaren erakusle dira eta. Ermitearen ondoan, Iruñarria dago, leku honen antzinatasunaren lekuko. Edadeko jentearen esanetan, baselizearen barrukaldean eta inguruetan antzinako hilobiak ei dagoz. Eta alboko lurrei be Hortu Santua esaten deutzie. Ermita honetan San Pedroak ospatzen dira aspaldidanik. Antzina, egunean bertan egiten zan jaia, gaur egun ostera, Bagilaren 29a astegun buruzuria bada, hurrengo domekara pasetan da. Lehen, San Pedro egunean etxean ez zan beharrik egiten, kanpotik etorritakoak etxera konbidetan ziran bazkaltzen. Bazkalostean, erromeria itzela egiten zan. Gaur egun be, lehengo zuztarrari jarraituta, jaia egiten da. Eta erromeriaz gainera, beste ekintza batzuk be egoten dira. Herri kirolak, bertsolariak, euskal jantzak, umeen jolasak. Baselizaren aurrean, Jandone Peri edo bertakoek esaten dabe moduan, Jaranpi baserria dago. Jaun Done Peri da, hain zuzen be, San Pedro esateko euskal forma zaharra. Baserria erdi jausita dagoan arren, ederto ikusten da ondino be beste denbora bateko dotoretasuna. Beronen eta Ermitearen artean dagoan bidetik aurrera jarraituta, Bekoetxe eta aurreratxoago Babetxe baserria dagoz, denboraren joanari kasu larregirik egin barik. Bide estutxu honetatik aurrera egin eta ezkerretara, San Pedro iturria dago, lehengo modu moduan. Inguruko baserrietakoek makinatxo bat joan etorri egiten eben uretan bertara, baldea buruko zorki gainean jarrita. Baita andrak bogadea egiten be, ondoan labaderoa daukata. Iturria atzean itxita, aldatzean gora egin eta ibilbidearen helmugara helduko gara, Larrinaga auzoko Ipina baserrira alegia. Arrigorriaga. Mila amesezko hegaldiren ate eta milioi bat barnebideren leiho. Ibilteko, bizitzeko eta maitatzeko.